Kaixo Karmelitas ikastetxeko ikasle guztioi. Bueno, nire izena Mikel da, eta gaurkoan zuen monitore izango naiz. Gaur, gapeko saio bat emango dugu. Saio hau, 3 zatitan banatuko da, lehenengo beroketa bat egingo dugu, gero batan nagusia, non indar ariketak egingo ditugun, eta bukaeran lasaitasunera itzulera, estiramentu batzuk. Erabiliko dugun materiala, esterila bat, darko dugu, eta ura, garria daukagunean, erateko. Beste ezer, erreza. Egingo ditugu 5 ariketa, eta bata bestearen atzetik errepikatuko ditugu, eta zirkuituari emango dizkiogu 3 edo 5 buelta, atal nagusian ikusiko duzuen. Orain, besterik gabe, hasiko gara. Gora Karmelitas, gora kirolastea, gora jarduera fisikoa, eta, guztiok batera, besterik gabe hasiko gara. Guazen beroketarekin, goitik bera hasiko gara. Lehengo burua, bai izango dugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buruko mugimenduak poliki, ez zorabiatzeko. Orain ezetz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo, guazen sorbaldekin. 1, 2, 3, 4. Guazen Karmelitas, 125 urte, zorionak. 8, 9, 10. Guazen aurrera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo, guazen. Horreta bera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, eta oso ondo, guztiok batera, nirekin, 1, 2, zabaldu eta itxi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Guazen hemen, rotazioa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, musika joan zai, 9, eta 10. Itxaron aldatuko dudala. Jarriko duguen. Guazen ukondoekin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo, eskulturak, 1, 2, 3, 4, 5 talde batera, 5 bestera, 1, 2, 3, 4, 5, saldo eta itxukoak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, oso ondo, guazen pixka bat aldaka, 1, 2, 3, 4, 5 bestaldera, 1, 2, 3, 4, eta 5. Guazen, horkatiekin, 1, 2, 3, 4, 5 bestaldera, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Guazen, 1,
bi, hiru, lau, bost. Beste aldera, bost, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, beroketa oso garrantzitsua, lesioak ekiditeko, minik ez edukitzeko, eta gero ata nagusi hobeto egiteko, bale? Goazen jarduera fisikoarekin osasuna dela. Venga, orain, punta eta loiak bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Venga, eta orain, pixka bat, bihotza martxan jartzeko, egingo ditugu 20 jumping jacks. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamahiru, hamalau, hamabost, hamasei, hamazazpi, hemezortzi, hemeretzi, 20. Oso ondo, bueno, atal nagusiarekin hasiko gara. Musika aldatuko dut orain, esan bezala, bost ariketa izango dira, jarraian bata bestearen atzetik, eta hori buelta bat zirkuituari izango da. 3 edo 5 buelta egingo dugu, bale? Denboraren arabera. Eta musika, eta bata, 30 segundu lan, 15 segundu deskantxo. Hau da, 30 segundutan ariketa bat, 15 segundu deskantxo, 30 segundu ariketa bat, 15 segundu deskantxo, horrela bost ariketa, bale? Eta, besterik gabe hasiko gara, esan bezala, gap saioa, gap badakizu zer den, gluteo, abdominal, piano, bale? Orduan, egingo ditugu, horrelako muskulatura ulantzeko ariketak, bale? Orduan, hasiko gara, venga. Venga, guazen, hiru, bi, guazen, sentadillak, saltoarekin. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei, hamazazpi, hemezortzi, hemeretzi, 20. Oso ondo, 30 segundu, 15 segundu eskantxo. Erlaxatu. Bai? Venga, plancha, normal, bale? Hemen, 30 segundu. Vale, 15 segundu eskantxo. Ega, goaz, Horrengo ariketa, puente gluteo, hanka batekin. Goaz, bat, aldatu, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabost. Geratu lurrean, orain abdominalak, bale? Abdominal normalak, eskuak hanketan, gora eta bera. Venga, carmelitas, oso ondo. Oso ondo. Venga, agoazela, agoaz. Egingo ditugu. Zankadak, bale? Bat. Venga, aldatzen joan.
Oso ondo. Vale, oso ondo. Buelta bat eman diogu zirkuituari. Berriro ere hasiko gara. Venga. Guazen, Sentadillak saltoarekin. Bat. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Albos, bale, bizkarra tente. Oinak. Beti, belaunak ez da edia barrura sartu. Eta oinak sorbalden zabaleran. Venga, jarraitu. Bat. Oso ondo. Arna sartu, 10 segundutan. Plantxa. Guazen. Eskuak sorbalda azpian, ez aurrean, azpian. Venga, nazartu tripa barrura, uzkurtu tripa, eta ipurdu mazaiak ere uzkurtuta. Eutxi gogor. Ondo Carmelitas. Venga, eutxi gogor, Oazen. 125 urte zorionak. Venga, puente gluteo. Oazen. Bat. Oso ondo. Venga, 1 segundo descanso. Oazen. Ba. Abdominalak. Vale. Venga, ahora. Bigarren buelta bukatzeak goaz, Venga. Zankadak aurrera. Oazen. Bat. 2. Albos jarriko naiz, ikusi dezakuen. Venga. Bizkarra tente. Uzkurtu abdominala. Oso ondo. Arna sartu. Eta 2 buelta eman ditugu ja, bale? Arnaz pixkat hartuko dugu. Eta ur pixkat edan. Venga, bagoaz, Oso ondo gazteak. Venga, haupa, eutxi hor. Eutxi hor. Gora kirola astea. Gora jardura fisikoa. Gora kirola. Eta gora osasuna, bale? Jardura fisikoa egitea, oso garrantzitsua, osasuntxu sentitzeko, bale? Hartu dugu arnaza pixkat, 2 arnazaldi. Eta, buelta. Venga, sentadillak, saltoarekin. Oazen. Ba. 2. 3. 4. 5. 6. Musika geratu zait, aldatu bat dutuko dut. Venga, jarraitu. 7. Venga, eutxi hor. Eutxi.
Vale, nire izerretan nago, Bero, venga, gogor, plancha. Venga. Eskuak, sorbalda azpian, gogor abdominala, gogor informazaiak. Oso ondo, venga, bagaude, gora begira zubia. Bat, bi, hiru, hankak aldatzen. Oso ondo, abdominalak, geratu zaitezte hemen, gora begira, belaunak flexionatuta, eskuak masaitan, eta gora. Oso ondo, venga, zankadak, goazen, bagoazen, 30 segundu, lan, 15 deskantzu, venga. Hori da, pizkarratente, abdominala barrura, goazen. Hori da, gogor. Oso ondo, 15 segundu, saltoak oraingoan, zenbat denbora goaz. Venga, oraindik badaukagu denbora. Venga, 3, 2, 1, venga. Venga, belaunak barrura ez, belaunak fijo, salto. Hori da, amortiguatu bera zoazela, hor. Oso ondo, venga, plancha. Oso ondo. Eutxi gogor, Carmelitas. Venga, venga. Vale. Gora begira. Guazen guztiok. Guazen nirekin. Venga, guazen, eutxi. Oso ondo, hemen tokian, abdominalak, bale? Eutxi gogor, venga, guazen, arnaz hartu. Venga.
oso ondo. Venga, guazen. Baie. Venga, bukatzea gaude laugarren buelta. Bat. Venga, laugarren buelta bukatzea gaudea, Deskantzatuko dugu orain. Arnaz hartu, uratan eta azkenengo bina. 5 egingo ditugu. Gero, lasaitasunera itzulera eta estiramenduak ni izerdi baten nago ez dakitzuek, baina hemen ja guztiz aktibo gaude, Venga, gogor. Oso ondo. Venga. Venga. Arnaz hartu, ura edan, izerritan basaudete, toaiarekin sikatu, eta 30 segundu deskantzatuko dugu, eta azkenengo bira zirkuituari. 5 ariketak, listo, estiramendua gero. Bueno, gora kirola astea, ez dut esan, Haupa jarduera fisikoari, haupa gora kirola, eta gora karmelita sopa zuek, Zorionak. 25 urte, ez dago zamakada. Venga, arnaz hartuko dugu, birritan, baideekin, venga, hartu. Beste bat. Eta azkenengo bira. Eutxi gogor, guazen, dena mango dugu, eta iepa! Ahí está. Irekin zaudete. Venga. Guazen. Saltoak. Ba. Venga. Ba. Bi. Hiru. Bost. Oso ondo. Venga. Hankak ja gogor daude, Venga. Dagoeneko nekea sentitzen da. Venga, plantxa. Guazen. Eskuak sorbalda azpian. Venga, oso ondo, gora begira. Venga. Oso ondo. Abdominalak, guazen, eutxi gogor, haupa. Venga, venga. Oso ondo. Venga, azkeneko ariketa. Azkenan eskamotilak badaude. Eutxi gogor. Oso ondo egiten ari gara eta. Venga. Barkadak. Hankak alternatzen. Venga.
ondo. Bueno, hartu arnaz pixkat, eta honekin nahikoa tal nagusia. Indarra eriketak eginda, ikusi duzue, arnaza falta zaidala, neketsua da, hanketan, ipurdian, gluteoak, eta abdominaleak lantzeko, bale? Edan hor pixkat, arnaza hartu, abertzen baden dora goden. Venga, guazen. Oso ondo, neska mutilak primeran egon gara, primeran aldu dugu gorputza, eta hori beti oso garrantzitsua da, osasuntsu sentitzeko, eta bizu ohiturak ahal den egokien mantentzeko, bale? Orduan, hartu arnaz pixkat. Berriro ere. Oso ondo, lasai pixkat gorputza, eta orain lasaitasunera itzulera, estiramendu egin ditugu, musika relajate jarriko dut, eta guazen, venga, ja saioa bukatzeko. Saioa bukatzeko, erlaxatu, bale? Pixka bat nagutza erlaxatu, eta estiratzen hasiko gara, bale? Jarri ezazue, hanka bat aurrean, beste atzean, eta hemen egingo duguna da, atzeko ipurmasaia uzkurtu, gogor sentitu, ukitu nahi baduzue, hemendik pixka bat aurrera joango gara. Posizionetatik, eskua gora, atzeko hankaren esku bera, alde berdineko eskua gora, eta soasa estiratuko dugu. Venga, mantendu hor. Hori da. Venga, guazen. Estiramenduak oso garrantzitsuak, gero minik ez edukitzeko, lesioak ekiditeko, oso garrantzitsua estiramenduak, posizio bakoitza, 20-30 segundotan mantentzea. Berriro hanka bat aurrean, beste atzean, atzeko hankaren ipurmasaia uzkurtu, sentitu uzkurtuta daukazutela, orain pixka bat aurrera joango gara, eta hemendik atzeko hankaren alde berdineko eskua gora, eta mantendu hor. Oso ondo erlaxatu, oso ondo guazen kuadricepsarekin orain, bale? Oreka daukazute, horrela egin dezakegu, bestela, beti apoiatu gaitezke, nonbait. Venga, mantendu hor. Haupa zuek, oso ondo. Venga, bukatzen ari gara saioa, Zorionak Karmelitas, berriro ere. Venga. Aldatu estiramenduak, berriro ere, guztiok batera. Relaxatu, musika joan zait, berriro jarriko dut. Oso ondo kuadricepsak estiratu ditugu, orain atzekoa, bale? Iskiotibialak edo iskiozuralak. Hanka bat aurrean, beste atzean, atzekoa flexionatuta, eta pixka bat aurrera inklinatu, bizkarra tente. Ez jauzi guztiz, hemen, bale? Tentsio puntu bat hartu eta mantendu.
aldatu. Oso ondo. Hemendik gora, pixka bat. Estiratu gora. Arna sartu. Estiratu guztiz. Oso ondo. Begira, poliki. Ebatu atzean. Begira. Azkenengo estiramentua, bikiak estiratuko ditugu, paleta bat edukitzen baduzue, alboan, perfecto. Vale, apoiatu, hanka bat aurrean beste atzean, eta bikietan sentitu behar dugu estiramentua. Atzeko belauna, zuzen, vale? Artez, blokeatuta. Aldatu poliki. Oso ondo. Bueno, musika minutu dut. Bueno, hau izan da guztia, gap saioa. Espero dut gustatu zaizuela. Eskerrik asko hemen nirekin egotagatik. Eta berriro ere, zorionak Karmelitas ikastetxean parte zareten guztiei, bale? Zorionak, 125 urte horregaitik, eta ia berriro ikusten garen. Agur!